Berria egunkariko Irene Arrarats eta Maialen Berasategik hizkuntzan ere espezie inbaditzaileak daudela aipatzen dute euren Ezerrez eta Festa podcastean. Behar baino gehiago eta batzuetan komeni baino okerrago erabiltzen diren hitz eta egiturez ari dira. Eta beraz, saiestu beharreko ez. Halakoa da pixka bat. Zuzena da esatean oski, botaiotzu gatz pixka bat edo itxaron pixka batean. Zer gertatzen da ordea? Graduatzeko pixka bat besterik ez dugula erabiltzen maiz. Eta hori ez da egokia. Zenbaitetan gainera, zehaztasuna eta agian zuzentasuna ere galtzen da. Pixka bat nekatuta nago, pixka bat itxusia da, pixka bat handi dauzkat sandaliak. Ez alda hobea, nekatu antzean nago, itxusi xamarra da edo handitxo dauzkat sandaliak.